A ver, Mikel, nahi desuna. Venga. Bueno, beste barik hasiko dugu goiko osoko arteko hartaren onartzea, hala badagokio. Bi daude, zozketan eta mendeatzeko. Zuzentzeko, ikusteko badekuzue. Oie, bi hartak. Bestela, dekretuetara pasako da. Dekretuak, gauza bera, zeuzen horti susmogarria edo zendertua edo hirugarren puntura beste barik? Edo itxago dugu? Eske zalantzeko hartakoa da, edo deialdikoa da. Asik eran hartak daude, Bai. Asik eran, baina nik ez dakit administratzen da, eta baina azten da. A ver. Zeren bi dekretu sorta daude. Bai, a ver, bigarren multzoan azten die, a ver, plenokoak azten dira eunda mailutik aurrera. Bai, orduan zalantzeko gu, egun eta hiruan. Zertan edituko da kontu hori. Zintzera kontuko, debreta. Bueno, hau depet hori egon zan, baina gero beste batzar bat egon zan. Eso, hasikerako dekreto hasieran zuk ezetza manjakon gatikatu interkonexio elektriko taldeari. Baina gero batzartu zen ebaluazio batzordeaz, eta erabaki zen subvención finalista moduan aldaketa, aurrekontu aldaketa bat egon da, partida espres bat eratu da, ze plan estrategikoak onartzen da, partida espres bat eratzen bada aurrekontuan diru laguntza zuzenean emateko. Eta bere garaian Ibinproben jai batzordeari eman zaien tratamendu zerbera handio. Orduan eratu ginda 11.000 eta piku eurogatik gatikako interkonexio elektrikoari partida hori, diru laguntza emoteko, eta horren alka diru laguntza eman da, subentzioak baloratzeko mailak esan zuen moduen. Horre dira, pausuak da kontuetan hori nolaiteko. Horregatik eratu dugu partida, ze plan estrategikoak, diru laguntzen plan estrategikoak, esaten du, era agunta izango dela lehiaketa bidez, baina salbu espenez partida espres bat eratuta, udalbideekin gertatzen dena, eta gatikako Ibinproben jai batzordearekin egindan moduan, baita ere, honekin edatu egin da partida espres bat. Zebestela zintzan eman, ze diru laguntza deialditik kanpo bertan ezagitako epetik kanpo eskatu zuen plataforma diru laguntza. Claro, konvokatoria hori, epe hori betekin barreia. Hori izan da edali behar izan dan pausua, diru laguntza. Horregatik, inpintzen da epe bat, diru laguntza deialdian, eta espero dugu elkarteak epe horren barruan. Bueno, gehienak egiten dute, praktikamente gehienak. Epe barruan egiten dute, eskara. Horren eta goa basun. Beste bariko du, zergaren ordenan, bai, ez da, laugarren puntu gauz, Ez, hirugarren. Kontu, Bueno, lehen GHS-ko kontuak onartu ditugu, oin
metatu egin da udalaren kontu orokor barnean, eta badakizu lehen aipatu da moduan, maiatzaren 11an kontuen komisioa egin genuen, bertan diktamen bat, aldeko diktamen bat egon zen, diktamen hori Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu dugu, maiatzaren 24an argitaratu da diktamen hori, eta informazio publikoan egondan epean 15 egunez ez da inolako erreklamaziorik egon. Orduen, egin behar duena pleno da 2023ko kontu orokorra onartzea ala bada. Orduan, bozkatuko dugu, zerez, aldate exekutiboa, alde bildukoa, eta zuek. Kontu orokorra alde, orduan betiko lez, hauze, oin bidaliko dugu. Hemen Euskal Autonomia Erkidegoko kontuen epaitegira, Gasteizera, Tribunal Vasco de Cuentasera. Ondasun egiezinen zer garen, ordenantzaren aldaketa hasierako onartzea ala bada. Hau komisioan bat dagoen, eta diktamen bat dago, eta diktamenan tarifa batzuk onartu egin dira. Eta diktamenan egon ziren aldeko botoak izan ziren EAJ3, GTI eta Bildu bat. Eta orduen plenorako erabaki proposamena da, ondasun egiezinen zergaren ordenantzaren aldaketa hasierako onartzea. Orduan, Bai. Zurgalde, hau batez, hau honek iragarkiak eduki bat ditugu. Hasierako akordio hartu duzue, bidaliko dugu boletinera, zer iragartzen den egunetik kontatzen hasita, ez urrengo egunetik kontatzen hasita, 30 egunez egon behar da esposizioa boletinean, jende horren ipini behar da. Ez badago erreklamaziorik, definitiboki onartutzat emango da orain hasierako onartu duzuen aldaketa, bidaliko dugu behin onartutakoan ogasunera, argietara, daukate hasierako komunikazio bat daukate gurak. Eta tipo berri hauek datorren urtean urtarrietik aurrera hasiko aplikatuko direz, ondasunik ezinean zer, impuesto egin ezin hori zer. Bueno, Finantza emankortasun txostenaren berri emango. Hau da, gut daukagun beste momentu batzuk egin da moduan, bete behar bat egin behar dugu, honek kreditu adizional bitartez onartzen diren eta remanente tesoria bitartez onartzen diren aurrekontu aldaketa hauek, txosten bat egin behar dut eta kontu eman zaio plenoari gero honik diputazioara bidatzen. Orduan aldaketa izan zen, frontoiko lanak, hasierako kreditua 45.000 zen, 15.000, eta 45.000 euroko aurrekontu gehikuntza bat egin zen, alkatetxe dekretu bidez, kreditu adizional bat. Eta horren berri ematen dago txostenak, hau komisiotik pasa zen eta hemen ere sartu egiten dugu, eta azken fenean da kontu ematea aldaketa buruz, nik diputazioara bidatzeko, bale? Orduan, kontu eman da, eta kontu eman da, ez da kontu eman da, eta listo. Seigarren puntu gauz, jatorndo batira udala hitzarmena sinatzeko alkateari botereak ematea eta hori neskendean eta baita ere designatzea ordezkari bat segimendu hori jarraipen bat jarraipen batzorde bat egon da hori jarraipen batzorde horretan norbait egoteko bai orduan erabaki gu itxaso proposatzen dugu eta norbaiteke gogor gehiago dago bera joten da bengoan
unai kontrolatzen du hobeto, baina askotan gehienak liberatua dago ze hor eta ordu eta egiten dezenak batzarrak eta egiteko ez dira behar ginentzat egokienak eta konponduko gara ez dakit, ezin deunen batek beste batek edo beste lan egin itxaso dezinako dugu eta gero ditamena gontzen, bakizue Next Generation funtzan bitartez 75.000 euro Gatikako udalari emutea hori ikusita dagoela eta 75.000 euro horiek Gatikako udala bere garaian eskatu zituen bi eginkizuna egiteko Butroiko txotna ondoan jolas parke natural bat eta gero baita ere GR280 arbina inguruan horreko Lemoizko mugan hortik dagoen akzeso bat sarbide bat atontzea eta kondizionatzea ez. Orduen hauek eginkizunak hitzarmenean gauzatu direz eta epea dekogu ekainaren 30 arte onartzeko, horregatik alkateari botereak ematea boskatzen da, berak dia sinetzeko eta itxaso proposatzea komisioen jarraipen batzordeko kide udal ordezkari izateko. Ez bakat, hitzarmena ikusi duzuenez da, hitzarmena eta gero dauz zei bat deklarazio. Orden horiek guztiak. Piniko dugu Mikelen izena ipiniko dugu, montatuko dugu gorko plenoko datakien eta beteko dute zei deklarazio horiek, Mikelek danak zerrendan sinal bizan eta jatando hori bidatzeko hemendikan barik da bitarte. Biru egoteko orduan boskatzen da. Guk bozkatu aurretik sinatuko diren dokumentu horiek, akaundora bueltan bidaliko diren dokumentu horiek, guk eskatzen dugu mesedez, UEMako udalak izan da, erdara utzean dauden dokumentu horiek bentzak ederitan ADR jataondo PowerPoint sesión hori erdara utzean fitxa obrak jataondo PDF hori erdara utzean dago eta hori dago jaso dugun dokumentazioa hori ez da hitzarmena euskeratu egin dute baina euskaratu eta kuriosua da sartu gartzarela dokumentoan jakiteko euskaraz dagoela ze izenburua borrador convenio ejecución biak erdara utzean titulua baina puntua da gauza batzuetarako izan daitezke zorrotzeko beste gauza batzuetarako izan daitezke ez gauza guztietan izan daitezen maila bereko zorroztasunekin joka ezagun bada hau gai bat bere garrantzia daukana. Dokumentuak behintzat bueltan joan daitezela. Gaztelania ez dagoa sinatuta, perfecto. Euskaraz baldin badoaz, asko sortu. Perfecto baina hitzarmena euskera. Baina eskatu genuelako batzarran. Ekainaren 7an atera zan hori, zeraitik jataondok bidatzen duen, batez ere erdenaz. Eta, zantziguten askotan ditzutzak eskusak naziguten, baina seguratuko dira eta orduan bidali zuten euskeraz. Eta gaur duki dugu batzarra ere, eta hasi da erderaz, eta barrikako alkatek esan dio, bere egin alduen, zikeran bi hizkuntzetan. Egia da, jataundok daukala joela erderaz egiteko eta guk, Gatikako udala bezala esan diogu, mesedez euskeraz bidatzeko. Guk bereiztu egiten dugu, adibidez Enrikek eskaintzen duen zerbitzua, hor programa informatiko guztiak erdaraz baldin badaude, jasotzen ditugun taula guztiak erdaraz jasotzen, pas ematen digu hori, baina jataondo. Den erakunde izan da, bintzat, sostenak, etor daitezela ona, PowerPointa da, ez da jataondoko agile berez, da, konsultor horrek eman zuen. Horatzen zatzaldan egon ginen adello. Badaki, baina eskatu genio. Iñaki de San hori, ¿cómo se llama ese? Hori sopera. Presio berdinak bilingüe. Claro, eta ganera Euskal Herrian berritasuna. Itzaldi arderaz egin zati, eskatu dugu, baina ez Gatika bakarrik, eskatu dira. Ez
Nekin albertu zenik, eskatu nion nik espreski euskeraz itxarmena gotatzea. Nekin PowerPoint ardera segurik, ez dio kasurekin. Baina nik eskatu dio. Udaletxe baino gehiago eskatzen dio, Euskaraz bideratuko bada dokumentazio horiek guk diktamenean Ez, itxarmena euskeraz jungo da. Itxarmena alkatea sinatuko duna, biat euskerazko galean sinatuko du. Aldati dinot. Orduan zuek, zuek ditzatu, min dinotzuet, itxarmena euskeraz jungo dena. Aldo, eta zuek? Bai. Zazpidaren puntue honek idazkariak azalduko duzku Bai, honek diez, jakandoko diru laguntza honek betere eskatzen ditu agirik batzuk. Bata da Gatikako udalak onartzen. Bata da Gatikako iruzurraren aurkako, Gatikako udaleko iruzurraren aurkako adierazpen. Plan antifraude ditzen da. Hori horrengoan. Oin da adierazpen, oin da deklarazio eta gero beste pleno baten plana sartuko dut. Baina, lehenengo bat horretia adierazpena eta gero plana. Planak adierazpena du oinarri, baina momentu honetan adierazpena sartuko dugu. Kompromiso hauek onartu behar ditu Gatikako udalak. Diru laguntza honi bideratuta daudenak, Gatikako udalak eta udalerri guztiak, ez bakarrik Gatika, diru laguntza hauetan partatzen duten udalerri guztiak. Orduan, udalerri batzuk ja onartu dituzte agiri hauek, bakoitzak bere realitatera moldatu dau, guk adierazpen hau aurkeztu dugu Gatikako udalerantzako, eta hau da, azken finean, estrukturan, herri bakoitzak moldatu egin dau bere egoera da, baina estrukturan eta kompromesuetan eta helburuetan eta printzipioetan praktikamente antzekoak dira, adierazpen guztiak. Ulertuta, niri ikusten daztapurre, baina ulertuta zer da, Euskaraz jaso dugu hau dokumentu hau alkate Derioko batzar horretan, Mariak eramango daue egingo ditu bitartekari lana Jataondo eta udaren artean, eta Mariak espreski guratzen zen itxaso. Mariak espreski eskatu zuen agiri hauek onartu eta aurkezte, eta hori bedatzen. Baina Mariak eskatu zuen, Europatik ala eskatzen dutela, hau da bete behar da. Hori da, orduan boskatzen dugu, energetikoak, alde, bilduak alde, kasuek. Orduan hau dez, adierazpen hau. Bale, orduan akate hau jazta, Hurrengo puntua 8. da, eta Gatikako Bilduk aurkeztutako mozioa, Palestinaren inguruan, onartzea izan gehiatik asuntua, baina nahi batzu Alberto irakurri edo... Baina gure ez da, horretik ez da? Bai, zerrendan horrela dago, 8. puntua, Bilduk 8. puntua. Baina dokumentuetan, dokumentazioan kontra dator. Hori kasurik ez egin. Sisa. Zer igual de... Hori Alberto badak zain, batera tratan nahi ere, eta Berton adostu, baina usteote igual ez da erreza izango hori, orduan... Punti diferente dira, zunak ere. Palestinari buruzko mozioa. Joan maiatzaren 15ean, Nazio Batuen erakundea Nazio Batuen Nazbaren 76. urteurrena bete zen, eta urtean horrek gogorarazten digu Palestinan herriak hamarkadak daramatzala Israelen apartheid ekimenaren bidez. Egoera are larriagoa da 2003ko urriaren 8tik Israelek Gazako zerrendaren eta Palestinako lurralde osoaren aurka egin duen eraso militarraren ondorioz. Maiatzaren 24an Nazioarteko Justizia Gorteak ebatzi zuen Israelek Rafaren gaineko bere eraso militarra berehala geldiarazi da zuela. Hego Afrikak Gorteari eskatu zion ebazpen hori larrialdi neurri gisa hartzea.
Israelek Rafaren aurrera eramaten diren jarduera operazio genozida bat dela beraziz eta Palestina herriaren biziraupena bera arriskoan jartzen dute. Urtarriaren amaieran eskatu zion Israeli Gazan laguntza humanitario sartzen usteko, eta berretsi zuen agindu hori martxoaren amaieran. Horrez gain, Israeli eskatu zion Gazako gerra genozidio ekintzak saihesteko berezko dauden neurri guztiak hartzitzala, eta txosten bat aurkez zezara. Auzitegiak emandako aginduak aplikatzeko hartutako neurri guztiekin, hilabeteko epean. Gaur egun oraindik eskaera hori egin ez dela gauza. Operazioen ondorioz Israelek 36.000 pertsona eta gora eta apurtxoan desfasatuta dago, baino gehiago hil eta 40.000 baino gehiago zauritu ditu. Horietatik 70% emakumeak eta gora. Gazako biztanlegienak beren bizitokia nahita ez leku aldatzera behartuak izan dira. Handi batean, zerrendaren hegoaldera desplazatuak izan dira. Lurralde horrek ez ditu leku aldatutako pertsonak hartatzeko behar diren gutxieneko eskultura eta baliabidea. Genozidio salatzen duten protestak eta munduan zehar Palestinako herriaren elkartasuna adierazten duten adierazpenak ere oso ipagarriak dira. Euskal Herrian, herritarrek Israel Gazan egiten ari den genozidio salatzeko eta berarako suetena eskatzeko mobilizazio asko gauzatu dituzte. Gernika Palestina edo Diala Nafarroa plataformak erreferente bihurtu dira herri palestinarraren aldeko borrokan. Bestalde, mundu osoan zabaltzen ari den ikasleen elkartasun olatua Euskal Herriari iritsi da eta dozenaka ikasle Palestinarekiko elkartasun ekimena garatu dituzte. Horregatik guztiagatik, Gernikako udalak Israel Gazan egiten ari den genozidioa salatzen du. Eta elkartasuna eta konpromisoa adierazten dio herri palestinarrari. Israeli nazioarteko zuzenbide humanitarioa betetzea eskatzen dio. Baita nazio batuen erakunderen ebazpena eta nazioarteko guztietxea aporteak emandako ebazpenak ere. Israeli irmoki eskatzen dio korridore humanitarioak irekitzeko eta Gazan eta Cisjordanian sua berehala eta modu iraunkorrean eteteko. Irlanda, Norvegiak eta Espainiako estatuak Palestina estatu gisa ofizialki aitortzeko ekimena babesten. Euskal gizarteak aspalditik eskubide hori aitortzen diola aintzat hartuta. Nazio Batuen agentziari babesa ematen dio eta Palestinan egin behar duen ezinbesteko lana aitortzen. Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuari, Nafarroako Foru Erkidegoari, estatuko gobernuari eta nazioarteko gainontzeko eragileei eskatzen die Palestinarekin dauden lankidetza proiektuekin jarraitzeko eta indartzeko. Eta Europar Batasunari eta oro har nazioarteko erkidegoari ahaleginak areagotzeko baitu eta preso guztiak askatzera eta palestinarrarentzat bake justu eta iraunkorra lortzera bideratutako kudeaketa diplomatikoak bultzatzeko eskatzen dute. 8. puntua herri palestinarrak estatu burujabe eta bideragarri izateko duen eskubidea berresten da, eta azkenik bere babesa ematen die Gernika Palestina eta jada Nafarroa Palestina eta Palestina plataforma. Hori zera gure mozioa. Diktamen bat egon zen, JTI aldeko botoak, PNV bat eta PNV-ren abstentzioa bozkatuko dugu. Bai? Zuek alde, bildu bat alde, eta zuek nintzen? Orduan, boto da sonatzen da. Ezer esatekorik ez badago urreko puntura pasatuko gara. Honetik gutxu izan dute. Eta urreko puntua da EAJak aurkeztutako mozioa. Baita ere gai berdina. Bale, EAJ PNV aurkeztu duen mozioa da Eusko Legebiltzarrean onartu dela alderdi ezberdinen artean eta baita ere Bildurekin federatuko dut. Eusko Legebiltzarreko Palestina eta Ekialde Hurbila babesteko taldeartekoa gogor deitoratzen eta gaitzesten ditu Palestinako zein Israeleko pertsona zibilen hilketa guztiak.
Hamasen urriaren 7an Israel hegoaldeko biztanleria zibilaren aurka egindako eraso indiskriminatua eta Israelgo estatua Gazako biztanleria zibilaren aurka egiten ari den erantzun krudel eta neurrigabea onartezinak eta gaitzesgarriak dira. Elkartasuna, maitasuna eta babesa adierazi nahi die biktima guztiei, eta bereziki gogorarazi nahi ditu hildako 15.000 haur eta nerabe palestinarrak basarekin eta gatazkaren deshumanizazioarekin ditu. Era berean, gogoan du eta elkartasuna, maitasuna eta babesa adierazten die Hamasek hildako Iban Iarramendi Saizar euskaldunaren senide eta lagunei. Zu-eten iraunkor bat eskatzen dio Israelgo estatuari, eta Hamasek baitu guztiak askatzea, nazioarteko legedia eta bereziki NBren ebazpenak betez. Israelgo estatuari eskatzen dio presaz nazioarteko justizia auzitegiak emandako behin-behineko neurriak aplika ditzala, bai eta auzitegira berari ere, neurri horik lortzeko baliabide eta ahalegin guztiak egiteko. Eskatzen du ororen gainetik gizar bizitzen balio gorena lehenestea, laguntza humanitario etengabea eta murrizketarik gabea sartzearen alde eginez. Herritarrek ura, elektrizitatea, erregaia, elikagaiak, sendagaiak eta bizitzarako funtsezkoa den guztian eskuratzeko aukera leheneratuz. Saiatzen du Gazako biztanleei ezartzen ari zaien zigor kolektiboa. Izan ere, gatazka armatuen legearen arabera, besteak beste, Generalko konbentzioak eta Haiako konbentzioen barne hartzen dituena. Zigor kolektiboa ez da gerra krimena bakarrik, gizarteriaren aurkako krimena ere bada. Ezein eraso ez du justifikatzen Israel herri palestinarrari ezartzen ari zaion zigor kolektiboa. Kezka agertzen du Cisjordanian gero eta indarkeri handiagoa dagoelako, non dagoeneko palestinarren 373 hilketa zenbatu diren urtarrile amaieran, eta gatazka nazioarteko komunitateak eta ekialde ertaineko herrialde guztiek ekin behar duten eskualdera edatzeko arriskua dagoelako. Ongi etorria egin nahi die Euskal lurraldera iritsi diren Gazako herritar hispaniar palestinarrei eta Euskal erakundei eskatzen die jarrai dezatela horiek babesten eta beren esku jartzen zaintza eta erreparazio mekanismoak eta beren eskubide guztien bermea. Eskatzen dio nazioarteko erkidegoari, nazio batuei, eskualdeko eragile garrantzitsuen partaidetzarekin, NBren Israel eta Palestinarako ebazpen esparruan nazioarteko konferentzia bat dei dezan gatazka amaitzeko konponbideak ezartzeko. Bi estatu bideragarri eta seguruen eraketan oinarrituta. Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio ezar ditzala bere eskumenean esparruan Europar Batasunak eta NBek hartzen dituzten akordioak, ekialde hurbileko gatazka amaitu eta bake integrala lor dadin, bereziki biztanleria zibilaren babesa. Konfiantza du Hamasen urriaren 7ko erasoan UNRWako langileen ustezko erantzukizuna argitzeko NBek OIOS-ren bidez irekitako ikerketan erantzukizunak argitzeko. UNRWak giza eskubideak eta biztanle zibil Gazatarren duintasuna babesteko egindako lanaren garrantzia azpimarratu eta Eusko Jaurlaritzak UNRWari Gazako eta Cisjordaniako biztanleen behar humanitarioak asetzeko egindako honez ikusten du. Herri palestinarrari eta ekialde hurbilei laguntzeko talde artean elkarlanaren aldeko apustua egiten jarraitzen du. Talde hori Palestinak estatu bideragarri eta seguru baterako duen defentsaren eta eskubidearen uste sendoarekin sortu zen, eta Cisjordania, Gaza eta Jerusalem ekialdea barne hartzen ditu, nazio batuen ebazpenarekin bat etorriz. Estatu honi Israelgo
estatuarekin batera egotea. Eta 75 urtetik hona jasaten ari diren giza eskubideen urraketa salatzen jarraitzen dugu. Aldi berean, giza eskubideak defendatzen dituzten pertsona eta erakundeekin, hala nola UNRWArekin eta Palestinara joan zen Euskadiko PGK-ekin partekatutako lanaren aldeko apustua egiten jarraitzen du. Hau da, parlamentuan onartu zena taldeen artean, eta, nik uste Bilduk aurkeztu dauenarekin, komisioan komentaren nuen moduen Hamaseko erasoena eta euskal biktima batuna dago sartu. Hemen ere, diktamen bat egon zen eta diktamena hau bat ez onartu zen. Orduan bertan egon ziren zinegotzien artean. Nik ez dugu zer kontra... Orduen bostatu. Honegaz, ez da berdina violentzia erabateko eta bestea, nahiz eta biak hizketak egiten dituzten, baina ez da opresoreana eta oprimidoarena ez dire berdina. Daina, baina hori ni nire ikuspegi laguntxutik esaten dut. Bostetan, bai. Zetegi bai? Mikelek izan du, Zue bai, bildukoak? Bai. Eta zue konitxe bai? Orduan hau batez. Alkataren hitzak jaso ditu. Aurrera. Eta margaren puntu gauz, eta hori, gatikako herrian euskararen erabilera normalizatzeko plana estrategikoaren onarpena hala badago. Hitzak otola, baina ero kuskuia. Zalako. Bai, hau azaltzeko june, dara gure teknikari atorteko zen, baina ezin izan zuen, kasualitatea jarri zioten, beste gauza bat egin behar zuen, baina berak datorren hilean edo horrengo komisioetara etortzeko prest dago, osea, berak esaten du etorri nahi duela azaltzera. Hau komisioan aldeko botoak GTI, Bildu bat, AJ3, osea, hau batez, orduan bozkatu egiten dugu. Hauek. Bai, onartuko dugu eta gero, apurrete azalpenak emoteko pendiente dago. Hau batzuk goratuko duzue, noiz 4 urten behin pasatu egita pleno honetatik, ze Eusko Jaurlaritzako euskara arloko diru laguntzak eskatzeko eskatu egiten dago erabilera onartuak izatea, eta orduen 4 urten behin gutxi gora bera da legegintza. Kaso konkretu honetan da 2023, 2027 legegintzaldirako, bai Gatikako udaleko euskara plana onartu egun behar da, eta baita ere Gatikako herrian euskara bermatzeko erabilera plana baita ere onartu egun behar da, diru laguntza horiek. Orduan, hau batez Guk gaizkoa, baina ez diru laguntzak daudelako jokoa. Euskara gutxatu behar diru laguntzarik ez badego ere, planen alde. Bostean geratu gara, ustailaren bostean datu junen gabe zure. Hori idazkaria gazen du bere kositzatik. Bai, guri. Gusta egiten dago agertzea Albertok esan dezake nahi duena, nik esan dut, diru laguntza eskatzerakoan eskatzen dutela onartu dut. Eta guk diru laguntza eskatzen dugu. Bueno, hamaikagarren puntun eskaerak eta galderak, eta guk komentago dizen du apurbente beste ez badago edo badago komenta ordena bardin da. Deko usen arazoak oingoan edifizio publikoetan dauzen sarraskitxoak, ez? Ez dakit hori nola... Urtentzia ez da hori gutu?
ordenantzaren aldaketa. Fantasiarena Bai. Fantasiarena eta Ez dira, gai horrenan agertzen. ja, Ez dira. urgentzia sartu direla. Baina komisioan komentatu genuen fantasiarena hartuko genuela. Fantasiarena, bai. Eta bestea kantatuko zen. Bai. Horregatik ez dakit, ez badago usatzen, ez dago usatzen. Ikastetxearen ordenantza aldatu behar zala, ipini behar zala, hasta 9 plazas. Hori da. Bai. Eta eguzki energian inguruko ordenantzare, legez kontra jokatzen ari gara, ez badu aldatzen ordenantza hori. Horiek, dire... Bai. Hori ezian urgentzia buskatzeko. Hori ezian urgentzia buskatzeko. Hori, boskatuko dugu. Bale, buskatzen dugu. Lehenengoa zein Mikel. Nahi zutena. Venga, tasiarena, bale. Gu bai. Aldaketa Bildukoa, urgentzia sartzen dago bai. Eta PNV-koa bai ez. Eta bigarrena da, aldatu behar da eguzki plaken ordenantza, ze orain ideztik eguzki plakan instalazioak ez dute behar lizentzia, baizik eta komunikazioan previa bat egon da. aldatu egin da. Orduan aldatu egin da, bidali dizuet proposamena, non aldatzen den eguzki plaken ordenantza, ordeko zuen. Eta bueno, urgentzia sartzen dugu, jende, bilduak, Guk alde boskatu dugu. Apurtxoan deskolokatuta, beste batzuetan urgentzia boskatzen da, eta gero mozioa bera. Hori da. Eta gero beste urgentzia. Gai ordenean sartzen da. Hori da. urgentziaz, bi gai direnez, Bi urgentzia lehenengo boskatu, eta gero bana boskatu. Hori da. Hori da. Ez dugu... Bai, aurrera. orduan zuek aurrera eta PNV-koak. Orduan bihar sartzen dugu gai zerrendan, eta lehenengoa da autotaxiaren ordenantza. Hasierako ordenantzea, ze horre proposana bidali dizut. Bederatzi plazatik... Ez ipini hasta 9 plazas, no de 9 plazas. Hori da. Hori diputazioak rekomendatzen du. Hori da, bai. 2016an gomendio hori egin zan. Batzordetan ikera aipatu zen arazoa zegoela. Efectivamente. Bai. Orain Bere garaian, zikatu hori da, 2016an onartu zanean ordenantza, eskatzen zuen taxia izan barzela 9 plazakoa, gidaria barne, eta elbarrituentzako egokituta. Orduan, ordenantza hori onartu zen 2016an hemen, eta gero lizitazioa atera benun taxiaren kasa. Ezabarri horiekin. Claro, ibegaiok ezabarri horiek iba zituen. Bi pertsona aurkeztu ziren, hasik eran taxiaren lizentzia eduki zuen pertsona, gero saldu egin zuen taxi lizentzia, beste pertsona bat egon zan, eta gero beste pertsona bat egon zan baita ere orain gaur egun dagona, eta gaur egun dagonak aldatu egin dago ibilgailu eta orain ez dago behatzi klasen asunto hori betetzen. Eta horren horregatik aldatu egin bat ordenantza, eta gero lizitazioarekin arazoak ditugu. Bere garaian atera zan lizitazioa berdintza batzuekin, eta orain... Konkurso atera barko da berri. Suposatzen da beritza. Baina dagoena betiko eskubide gehiago, ez? Ez dakit, konkursora berriro aurkezteko eskubide hori seguru. Eskubide gehiago... Baremo batzuengatik, ez dakit, ez nago egitea. Baremo objetiboa ez. Hori da, baina argilezen... Ez dakit, beste... Objektibitatea bakarrik itazenariak kontrolatzen da. Beste guztiak... Interesazkoa da. Horan dauz asunto. Momentu aldatu behar da, montatu ingo dugu gaur egungo egolara, eta gero-gerokoa, abertzak gertatzen den... Lizentzia bertan behar eratzen da? Momentu honetan gaur egun, ez da betetzen lizitazioak atea zituen batintzen. Behatzi plazaik egiti, lizitazioan behatzi plazaik egin egin. Eta lizentzia gabe ezin du nahi egin? Lizentzia eman jago. Horregatik esan dugu, lizentzia eman zaio, ordenantzaren kontra, eta informe batekin. Komisioan komentatu. Zelan geratzen da bere egoera, lan egoera.
lizentzia daukat, momentuz jarretzeko, baina, klaro, nik komisionan plantatu nebana. Ez da bakarrik ordenantza aldatzea, gero, zer gertatzen da bere garaian egin genuen lizitazioakin, horren lizitazioa ondo zegoen, 9 plaza ipini genuenean ondo zegoen baita ere, lizitazioa aurkeztu zuen pertsonak bete egin zuen, zer 9 plazako taxi bat enki zuen, baina ez gaur egungo taxi gidariak, de la noche a la mañana, aldatu da ibilgailua eta bere garaian lizitazioan ipini genituen baldintza guztiak. Alde horretatik, ja, hori ez ditu betetzen. Ez du betetzen ez, plazaena, 8 ditu ez bederatzi. Ja, baina hori, hori baldintza horrekin ipini izan. Eta bere garaian gomendioak egon ziren... Alde batetik eman zaio ordenantzan kontrako lizentzia bat, baina beste alde batetik ez dira ja berez fabrikatzen, bederatzi plazak taxiak, orduan berez horre egon da... Deskoordinazio bat, horretan, ordenantza aldaketa hori... Eta bere analiza da, esatea dela 8 a la mañana, badatorra tipoa, orain dela hileak esatzen arazoa degola bere kotxeagaz hartuta degola, eta horregatik hortzek edo komisioan komentatu duen. Iker, ja ikuspuntu egoskor batetik. Nik jakin da, hau gertatzen dela eta korporazioko partaide izan da, honek nola baiteko erantzunik edo ondoriorik ikidezak enigan. Bozkatzen da bakarrik ordenantza aldatzea. Nidaki da. Ordenantza aldatzea, bozkatzen da bakarrik ere. Jakin da... Orain ez dagoela betetzen eta nik ulertu dio primeran horren galdera. Hemen bozkatzen da ordenantza aldatzea. Ez hori, berak orain. Nik ez dago responsabilidade egiten, hemen gogutua da ordenantza aldatzea. Baina berak galdetu dizu, baina berak... Nola baiteko responsabilidade da. Zuri ez. Ia erantzun Zuretako ez. Alkatea. Alkateak lizentzia bat emandu ez. Pues ya está. Informe batekin ez. A los leones. Gaur egungo akordioa, oraingo akordioa da ordenantza aldatzea, ez? Ez lizentziaren inguruan ez gaude, eta beri alkatetza dira dira. Horren inguruan berbaiteko. Baina, hau komisioan komentau zen, eta bueno, bozkatzen dugu orduan aldaketa, hasierako? Zue bai? Eta zue konintzen? Gu abstenituko gara, ez gauz kontran, baina bai ikusten dugu, ordenantza bat aldatzerako orduan, argi dago aldatu behar dela, komisionan esan moduan, gauzak gertatu direzen moduan gertatu da, baina ege da, gerora begira bere bai, lizitazio berri bat atara behar bada, igual ordenantza horregi bere bai, aparte de plazak ipini orain daude moduan eta ez 2016 urtean, lizitazioak edo atarateko igual ordenantzan beran bere bai aldaketa gehiagoren batin beharko neuke da apurbet gehiago landu, ez? Zakita saltzen dodan alzatzen zen. Inotez, gero, lizentzia, edo parkatu, lizitazioa ateraten bagoaz, eta ikusten badago beste gauzaren bat gaur egunean dauen taxiari eguneratu igual apur bat lantzeko gehiago, hori da horretik asmentzen gara. Ez da kontra gauzelako seguratzen dugu aldatu behar dela, 2016 urteko egoera bat zan, gaur egunean beste bat da, eta argi dago ez, baina hori ikusten dugu. Proposamen konkretorik ez? Ez, hori zuen partiditzaten egon garatuzu bat bere balia badatuzu zauzer konkretuago. Binot, ze azkenean taxiak momentu honetan dakozen espezifikazioak edo erosi dauena, edo dana dalakoa informazio hori bastako du, eta zatik uste dut aputzu behar dira bastartu beharko zala. Eman zan informazio hori komisio batean, azikera nola erosi horretik, eman zan eta gero erosi zuenean. Berak bazituela arazo nahiko bederatzi plazako hori. Plazarena, argi lotu zen. Baina lizitazio bat ateratzen sozianean, plazatatik aparte, bada oso beste... Baina guk gaur arte ez dugu jakin ordenantza aldatuko dugun edo, ez? Orduan ja, hori jakin aurretik ezin dugu. Gaur badaki ordenantza aldatu behar dela, landu behar da, eta informazioa eman da, baina eske orain arte eduki dugun informazioa,
guk zabaldu egin dugu, eta Baina proposamena egiterako... Claro, baina ez dakigu proposamena egin aldugun ordenantza aldatuko den edo ez. Orduan orain aldatuko dela eta gehiago landu aldala, bai. Baina hemen badago proposamen zehatz bat ordenantza aldatzeko plazak direzela. Bai. Guk esaten daguna hori da, ez, jola sakonago egin, begiratuz bere bai, esan beharrean gerokoak gero, igual aldala zeu zer bere bai, ordenantza hori buelta bat eman gehiago, ez? Baina, guzti, bost alde, eta bi abstentzio. Hasierako sonatzen da, bidaliko boletinera. 30 egunez boletinean egon dadin, informazio publikoan, eta alegaziorik ez badau, pues hace falta tomar otro acuerdo. Entonces se entiende definitibo egiten da ontxe onartu duzena, bale? Venga, listo. Eta bigarrena. Plaka solaron. Hori, hori proposamen hor dekozue. Bueno, baita ere onartzen dugu, zera, premiazko... Hori ja onartuta dago. Hori onartuta badago, bakarrik lotzen dazku. Norzikona kumplidu beharko litzateke ordenantza municipalean ez da nabetz. Ganetik dagoen... Nik esplikatuko dut akordet. Proposamenean sartu dute legearen. Badauz hor egoera batzuk, legeak onartzen dau orokorrean, baino gero salbuespen batzuk daude. Eta salbuespenak dira viviendas de patrimonio cultural artístico eta horiek direnak, viviendas colectivas en determinados supuestos, hori da, azken finean da legeak hori ikusten duena. Legea da, uste dela 5/2023, ez dakit buruz animaz, del gobierno vasco, hecho parlamento vasco, facilitar la tramitación del autoconsumo da, eta hor dauz, salbuespen batzuk sartu ditugunak. Estas instalaciones están sujetas a comunicación previa, hori da egoera orokorra, salvo cuando se realicen en edificios o conjuntos declarados bien de interés cultural o bien catalogado, cuando afecten a la cimentación o estructura del edificio, o cuando, de acuerdo con la normativa ambiental aplicable, hau da ingurumen araudiak, estén sometidas a evaluación de impacto ambiental, casos en los que será necesaria la licencia urbanística. Orduan egoera horiek direnean, orduan bai la licentzia, baina egoera hauetatik kanpo, legeak lege honek esaten duen moduan, bai ez da licentzia eskatu behar. Hori komunikazio previagaz, horrekin ez da licentzia da, hori bai, komunikazio previa horrek agiri batzu behar ditu. Ez da bakarrik horretzea komunikazio previaren gatik, baizik eta behar ditu ordenantzak markatzen dituen agiri horiek. Memoriak eta horiek. Uste dugu kasu bakarra da. Instalakuntzan bai. Gu bidea emango diogu aldaketari. Premiazko aldako eta aplikatzen ari gailako ordenantza bat, legez kontrakoa. Urtebetez, legez kontrakoa. Bidea emango diogu, baina zintzotasunez ez dugu ulertzen. Ulertzen dugu legea ezagutzen dugulako, eta ordenantza ezin da joan lege baten kontra, eta ulertzen dugu legeari lotuta aplikatuko zaiola hemen adierazten dana, baina ez da ulertzen. Bestea zenbait agiri behar, da notificación previa. Comunicación previa, sin límite de potencia, bla, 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 comunicación previa. Ez ordenantzak agertzen diren agiriak, ez da behar. Ez da behar. Eta hemen aldatzen den dekretu honetan, guk ez du ulertzen berez,
aplikatu beharreko aldaketa hori irratzen duen. Bidea emango diogu, hori batetik. Eta gero, bestetik, eta horreko gurean hitz egiten egon ginen, urtebetez, onda aplikatzen ordenantza, porketo, oso zorrotza, hau da, hemen fotovoltaikak edo eguzki energia aprobetzatzeko, instalazioa bultzatzeko asmo horretan, ordenantza honek egiten duena da, atzera bota argi eta garbi, matatik poner un baren gatik, arekoak solares, eta orduan, claro, gure kezka da, ja zenbat gatik garrei aplikatu zaien ordenantza hori legez kontra. Eta horrek suposatzen duenarekin. Claro, ez du biakingo zenbatek ez duten jarri ordenantzaren zorroztasunagatik. Hori ez du biakingo. Orduan, agian, komeni da agian, ohar baten bidez, gatik-garrak informatzea zein da egoera berria. Ez bakarrik kaso konkretu honetan, komunikazio previa ez da bakarrik plakaso horretzako. Adibidez hemen, bere garaian, sakristanes eta beste komertzio batzuk ipini zidanean, ez zuten lizentzia jaso, komunikazio previoak izuten. Baina komunikazio previoak eskatzen du, yo el solicitante, y el que comunico previamente, tengo un técnico que me avala que en estos documentos, el que los ha hecho el técnico, cumple la normativa sectorial y la normativa ambiental. Gauza da, jarduera, eta beste gauza da, obras. Eta instalakuntza. Irakurri legea. Ez da behar agiri ambiental bat, zuzuretzean plakak jartzeko. Komunikazio previa... Ez ordenantzak eskatzen dituen agiriak. Ordenantzak eskatzen ditu agiri pila bat. El certificado energético hori aldatu genuen, hasi kera biztatzen genuen. Legeak esaten badu, notifikazion previa egin, nahikoa da, lizentzia ez da behar lizentziarik eskatu, baina aldiz, aurkeztu behar dituzu, lizentzia eskatu behar zenean, eskatzen ziren agiri berdinak. Hombre, a ver, gauza da obra, eta beste gauza da actividadea. La comunicación previa se retira a las actividades, ¿no? A la fabricación, ¿no? Exactamente. El caso este de las placas solares y el caso que pasaba por los comercios de aquí, que no voy a personalizar en los comercios, pero es que el tratamiento es el mismo. Se sustituye la licencia inicial, en la ley de medio ambiente se sustituye la licencia inicial, por eso tuvimos que modificar en 2016 también las ordenanzas, porque ya no necesitan la licencia inicial, pero luego sí pueden estar sujetos a comprobación. Entonces, si tiene que haber una comprobación posterior, puede haber una comprobación posterior del ayuntamiento, pues cuando vaya el arquitecto, cuando vayan los técnicos de los ayuntamientos, pues les tendrán que presentar una documentación. Y vuelvo a repetir, una cosa es la actividad y otra cosa es la obra y la instalación, son cosas diferentes. Una documentación bai, zuk esan duzu ordenantzak agertzen diren dokumentazioa. Ez dago zabera. Zer agiriak memoria bat agertzen da. Memoria bat agertzen da. Memoria bat, ordenantzak zenbat agir eskatzen ditu. Informe previo, informe posterior. Hori aurkeztu behar du bat, tekniko bat kontratatu behar du, eske legearen asmoa da precisamente gauzak arindu. Gauzten dugu, lege aplikatu, baina trabajatzen, jarraitzen. Zentzu orokorrean, osea, zeuzelan ordenantza municipala... Bai, esatea, eta gareko ditu, ¿ves? Comunicación previa, yo lo que digo yo. Aquí dice, lo único que dice, están sujetas a la comunicación previa. Vale, comunicación previa. La comunicación, vale, me voy a leer. La comunicación previa recogida en la letra B y C del número anterior deberá tener como mínimo el presupuesto detallado de las obras, los planos y fotografías del lugar de ejecución y una memoria indicativa de la potencia de la instalación. Esto es la ley. ¿Eso no es lo que pedimos nosotros? La comunicación no. Bueno, baina hau eskatzen daule legeak. Vale. Hau ze aurkeztu behar da, legeak eskatzen daule. Ni memorias ahinas. Hori da, instalatzaileak egiten dizuna agiri bat. Bueno, Eso ni memorias han dizut. Zuk esan duzu Hemen daukazu, laugarren puntuan da resu legeak. Kontua da,
Hori da eskatzen dugu. Bai, hau eskatuko dugu, hemen, ez que nik uste de testuan hau Hori ordenantza eta listo, ez besterik. Claro. Nos tenemos horren un caso, ya está. Ahora otra cosa es que hay que ver, ¿seguimos con la bonificación, sí o no? Hori da kontua, eta mintzek esan duenaren arira ere, nik uste dut premiazko dala ameri bidea ematea eta aldaketa hori aplikatzea. Legea aldatu badako, baina ordenantza hori beste eta beste lanketa bat. Horren promozioa egitea bere. Es que honek, claro, zuk aurreko legegintzaldian ezinan egon, baina hemen egon zirenak eta alde bozkatu zutenak. Nintzen egon berez. Ez, ordena, izuzko, nik esango izut, ordenantza egin zan bonifikazio hori. Horregatik onartu zan ordenantza hori. Arkitektoak behar zuen kontrol bat egiteko behar zituen agiri batzuk. Eta orduan agiri horiek ipini zeran, eta ordenantza Orain behar ditugu. lizentzia bat emateko, eta gero 3 urteko ibiaren 150%ko bonifikazio hori. Lege aldatu da, eta ematen du lege aldatu den enteratu ez den bakarra zuzarela. Berdolakoan dauzkago etzera ditzen, zebizka kamioa normatibekeko disposizioa. Eta zuzara bakarra, zatezuna ez, lehengo normatibarekin jarretu behar dugu. Horregatik aldatu dugu. Ari zinen ondio esaten, lehengo punto horretan. Memoria. Zer da? Memoria negoen anpatzen hemen aipatzen duena legea. Baina testo jartzen du beste goza. Baina memoria hori da. Memoria, nik hau legea aipatu du. Bakontu ze aplikatzen da, porque ordenantza legez kontra ezin da aplikatu orain arte bezala. Legea. Bueno, akatea dino moduan, uste kasu bat izatela eta nik uste bonifikazioa eskatu duen eta bonifikazioa jasoko duela gainera. Zer bonifikazioa, lizentzia garatu zaio, lizentzia da aurrekontuaren endoko. Aurten ez da eskarerik egon. Ez da eskarerik, eta bat pasan. Zigezkoa izan zen, ez dakit udaran izan zen Begiratu barko da. Bai, milaka euro ordaindu ditu. Lizentzia mogun hona, eta hori legez kontrako. Ez da, izan konpontzea, azaldu, esan. Ja, eta punto. Honek bidari da bonifikazioa, nik uste dut bera gaina espreskizkatu zuen bonifikazioa. Ez que hemen azaldu bazaio, bera egin du azaldu zaio. Ya, pero si la licencia de la igual es lo que quería la bonificación 3 años y La bonificación es una mierda de lo que va por la licencia. El porcentaje no hemen beti egon zalantza de que, claro, si modificamos esto, quitamos la bonificación y eso tampoco, no sé si la gente quiere. La ordenantzaren asmoa, nik ez dut ulertzen zen da ordenantza asmoa. Kaja egitea, ez que, zetarako ordenantza bat, traba jartzeko bat. Bueno, zuek botatzen duzu bat, ordenantzak egiten badira, gauzak adosten badira dugu, diru laguntzak eskoleko izateko, diru laguntzak... Ez que hori da, motivazio hori da, ordenantzak kaduka, kasi ordenantzak kaduka. Hau batez onartu zen aurreko legegintzaldian. Aurreko legegintzaldian, zenbagarren urtean, esan duzu? Aurreko legegintzaldian. Zenbagarren urtean. 2008 batean. Arrezkero egon da lege aldaketa bat. Hori esaten nahi gara. Eguneratzeko, ez da? Bere momentuan erabakiak hartu ziren, bere momentuan. Honitza zuek galdera. Eskerra gero bertzuz esanik, izuzkori, zuek galdera. Boskatzen dugu. Bai, zuek esan duzuen baietz bai, ez da? Gu baiet, premiazko dalako eta ez zirenelako legez kontra ordenantzarik aplikatu, baina berez, uste dugu ordenantza bere horretan, aldaketa honekin, eta baina bere uste dugu, guztiz premiazkoa da, aldatzea. Hau aldatzea. Legeak ipintzen duena botako dut. Hori jarri ordenantza. Amagaren artikuloa dela dokumentuena. Ez da, horta pega. Legeak esaten dena bai. Guk baietza emango dutzagu, baina, legeak aurreikusten duenarekin ados gauzelako, baina bai eskatzen dugu legea aldatu denetik eskatu damen pertsonen... Hori aldeko. Abizatu, deitu. Eta bestalde batik... Bat igez.
Eta beste alde batetik, olako puntu bat presasko modura pleno batean sartutea, egia da egin behar dugula, eta egin behar izan dugula bere bai ez, baina, egon gara bere bai orain arte, gure esan, de repente sartu dugu, uste dut ordenantza hori bere bai, apurbet landu beharko zala, gehiago ez, apurbet izuko kekometa dauena ez, berez, igual legea hartzen dugu, eta hartzen dugu horrela, zezun bidali dozuna, ez da zehatz hori, baina... Ez dut legea, aldatu behar dira artikulo batzu. Beste artikuluak ez die lizentzi. Legea bakarri sartzen da lizentzien, bai edo ez. Eta zea gehiago behar dira. Euskara, egon da beste osoko bilkura bat, ez? Oporra horretik, ez? Bai, gelditzen gara eta moten dutzegu buelta bat, denboraz? Eta Ibiaren abe bai, txertatu daiteke behar bezala ia obariak mantentzen diren, nahiz eta lizentziarik ez aplikatu. Obariena ulertzen dugu baietz. Baina ulertzen dugu, baina porque legal ez dukatzen obaririk dagoenik. Hori gure ordenantzan aplikatu bat dugu. Ordenantzan bat dago horrik. Baina lizentziari lotutako obari da? Ez, ikusi dugu eta ez da lizentziarik, baizik eta instalakuntzarik. Instalatzen danean, urrengo 3 urteetan eskatu daiteke bonifikazioa. Ez du lizentzia berbait errorak, nik aldatzen bonitzan Ibiaren ordenantza baita ere, lizentzia epatzen baina ez dago lizentzia epatzen. Aklaratzen dugu eta dekogunen preste bozetoa bidaltzen dugu. Alba da komisio. Hori edo, ordenantza jazten duenean, pasatzen talde guzti, eta adotzen guzti badugu. Eta geratu gara. Sartuko dugu komisionan ustarian, ordan? Bai, sartu. Baina nik botako dizuet legea, ordenantza dago moduan aldaketa legea markatzen dituen. Ikusiko dozuet beste artikuluak dire ordenantzan azalpena, betegarrak, esplikazioak, araudia eta... Baina ez da legearekin, lege honen aurkako aipamenik ez da egiten. Baina, ustaileko komisioa. Usten dugu ustaileko komisioa. Horretu ez da? Perfecto. Eta bakotza kuenta bat egon da? Laketa bat ingo dio horretik. Eskarak eta galdera. Agian arkitektoa egongo da, ez dakit. Onduara gorretan dago, baina etorri daiteke arkitektoa eta komisioa. Eskarak eta galdera. Mika, zugu duzu ez, hasi zara zerbait komentatzen hartu. Ez, izan da asuntua. Ezkede politi, ja... Azkeneko zera programa egon bide apurketa batzuk bai gaztetxokoan, eskolatan berriro, zu emateko intentoa gauza besteak. Erroparen kontenedoraren gainean, bai edu zitzaigu, beste toki batzuetan ere, orduan ez dakitela herriko jendea den edo politika horien kontra doan filosofia, badakizu koperak, erropa horiek kontenedore horrek jartzen ditu, bale? Egiten ditu las tiendas estas de comercio justo, hor saltzen ditu, bale? Orduan, badago jende asko ez dagoela politika horrekin bat. Baina ez egon dira beste leku batzuetan, orduan, badaukate susmo bat, beraiek, kooperakoak, beraiek badute susmoak, norbait ari den boikoteatzen kontenedore ezberdinak, ze ez da bakarrik herri batean gertatu orduan, hori alde batetik. Beste alde batetik, konturatu, egon da talde bat, adibidez, aste santuan egin zutela pintada batzuko, harrapatu zitzaien, pintatu zuten murua eta, orduan, gertatu izan denean, sua eskoletan eta beraiek, esaten dute beraiek ez direla izan. Eta beraiek orain daudela, baina ezke behitu, ezke beraiek egon dira orain arte, hor badaue, ugarten etxe bat erdinde, eta orduan, aste santutik ondoren, ala joaten hasi dira. Binguarekin, bai bat ipini dute, orduan ja, gurasoek debekatu egin die, ala sartzea, normala. Baina, klaro, tukiko daguz, uda guztian, hemen, eta amasei amabost, amala urteko mutiak, ez bada diozu, apurrete, bastakit, tokiren bat, edo guk portikoan dagoten diren, guk ez genuen behar ezer. Zugandila, bizikleta, portikoa,
Baina oraingoan aspertzen badira behar dute egin. Orduan gauz planteatzen, abertze aukera emango diegun, uztaila eta abuztua, ama abuztua. Baina asteburuetan, eta adibidez gauz, igual gurasoekin batzar bat egin, eta gaztetxokoa utzi, astegunetan, hortxe gabiltza. Buelta bat ematen, sekaro. El diablo cuando se aburre, zelan esaten da hori, Itxaso pixkat arriskutsua, jakin gabe beraiek izan diren, gazte horieko ze gazte izan diren. Bai. Izan dira beraiek, Ni badakit, oskitzek esan zidan, beraiek pinta dutela, baina badakit oskitzek esan zidan, lamatzen gu egoten dela, beste etxean, osea, beraiek ez dira zen. Baina Juan Carret dino, hartu dutela, ze, klaro, hautsaindegi barrura sartzen direla. Zehor baten, argia biztuta eta atea irekita, igual agian garbitzailea astu ditzaio. Baina konturatu dira, berak dino atzealdeko atea dara emergentzia askoa. Orduan, ezin da itxita egon inoz, baina kanpotik suposatzen da ezin da ireki. Orduan, beraiek ikusita uste dute goiko partetik sartzen dutela zerbait, etxea atea irekitzen duzun bezala bueltarik estareko, eta bultzatu egiten dutela. Orduan, igual izango da, herriko jendea, baina ni badaki kuadrilla hori bai gaztetxokoan liatzen dutela, igandean ere deitu zidan leire, oskitzek eta putzu bete respeto eta gauza, baina kasualidade kuadrilla hori beraiek direnean eski harrapatu egiten zaila, bai nahitz eta bai beraiek esaten zute bai amatzi. Inindatu zuten gaztetxokoa, batek eman zion grifoari, berak aitortu zuen izan. Gure dut esan orduan, ez dakigu, beraiek direla jakin dugu eskolan, baina karo, orain ez dakigu, baina bai gazteari aukeraren bat eman behar diogula udarako uste dut, ez dakik. Ez da izango, nahikoa. Baina saiatu behar gara, nahikoa ez da ezer. Baina saiatu behar gara, eta hori gurasoak gurasoak esaten diozula eta egiten dutela, paso nire unea, ez? Gure dut esan ze bada horrelakoak, baina bueno. Topikotik aparte, babestu behar dugu ze instalazio... Zoia bidau. Udan instalazioak eta baita ere... Herri instalazio, beste eskolak eta bat da beste, orduan, ez dakit, beste sistemara bat edo... Bueno, nik esan duen tienda del espía eta kamara, eta search, que no es ilegal. Baitu, ilegal, hori ezin dugu geure kabuz, hori berbain behar dugu zainagaz edo, en todo caso... Porque kamarkako hau hainbat eta ebazko etxeatzen kriston moskoa. Ni ados nago, zentzu baten. Alegitu behar gara, bideratzen beste okupazio batzutara, eta hori oso ondo da. Baina, bestea bere gauza normalak dire, hola goze pastea. Hori ja, eskotera ordendu behar dulez, nekatuko da, kaskerarlo esto de otra forma, horrei buruz buelta batzu egoteko... Hori arriskutsua da, adibidez, eskolatan fogatita bat egin dute, oingo asteburuan, eskolatan bere fogatita bat, justo, txantediak ondo ondoan. Horre interesan Orain ja ez, baina okupazioa, bikoa eraman zuten, baten etxetik eta gozeko dubitaten bikora jolazten. Eta gero, zegoen ez eskilera gara, eraman dut eskilera. Eta ja, guraso batek esatie, fuera. Orduan, geratu dira, beste gurasoa, debekatu egin dien ara joatea. Baina, zeo zer errantzen bada, norena da erantzun. Gurasoena, erantzukizuna, el Código Civil te dice, zure seneba eta 18 urte baino gutxiago baditu, egiten badu edozen, ematen badio zua udaletxari, zu guraso bezala ordaindu bat oso. Hori te dice el Código Civil. Horregatik gurasoak normalean 18 urte egiten dutenean, ez da zuretzako zela aldatu, niretzako asko maitia. Zermetik aurrera zu ordaindu bat oso zurean. Baina hori Código Zibilak esaten dizu. Eta lehen esan horrela, baina orain bai.
Baina igual babestu behar da hori, mehizunez babestu behar da. Hori esan nahi, no? Zerbait egin beharko dugula... Informatik. Zein, baina zelan babestuko dozu... Arra partikularra. Ez que zin dozu ipini... Ez da herriko etxe bat ez, Claro, eta gero aipatu da kamaran arazo biek, claro, hemen badakit zua eman ziotela kontainea gare, baina eske hori publiko, osea, irekia da. Eske normatiba eta arau aldetik gero da, o... Espazio publikoa da, baina irekia da dago. Está bien, pero eso. Vas a poner una cámara ahí. Hor kontua. Egin behar dena da prebentzio lana. Prebentzio lana gazten da. Empezaron a hacer de los... Tomo eta lepoan, ordu bietan atera ziren, eta auzokoan, ez da, jolaskopeta. Eta batek esan zutzen, nene, gatitekoa gara, Osaldeko grubikan, Kristo Zaratak gatitekoagaz, jolasten aldi, oskitzetan, batxin zuen. Esperantzaren alde, horrein dela egun batzuk izan indula batzak bat gazte konbokatuta apori buruz, eurek kezkada gendek etxe bizitzari buruz, eta eta zera oso interesante izan zen, batzara, jende mordotxuak aporta zuen, eta, adoina bere egon zan, eta, interesante ikusi nik bereien lana, esan gudot, Gauza batek ez daukentzat bestean, dana ez da txarra gaztea. Eta aukera neurriak izan daitezela hasiera baten pedagogikoak. Bai, claro, ez que hori da garrantzitsua. Adibidez, Igual, lotu gara, azken momentu lotu gara idea barik. Ze egiten dugu plangintza bat, beti bezala zelagaz, mek udalekuka bat da beste, baina igual, dekogu hor kopuru bat edo adine, gune bat, edo mundiala bajatzen dira, eta hemen geratzen dira, Etxe bat egite. Zer hobeago, Ni bere lanekin egingo nuke, le pondría hasta cortinas, zera. Amaretxetik edo igual cortinak eta han ipiriko nuke ni nire mundua. Estari dago? Bai, estari. Betiko matrakarekin dato. Erdibidea, red elektrika, interkonexioa, eta badezen bai gauza aipatzeko. Gu maiatzaren 3an sartu denon idatzi bat, red elektrikari erdibidea, zati txiki hori, subestazioa hormigonatu duten zati hori. Horreri emandako baimena bertan bera ustea eta ez du oraindik inolako erantzunik jaso. Erantzun zitzaiguna da, aldundiak behartu dituela gatikako bide bat hormigonatzen. Ez dugu oraindik agirik ikusi, oso harritzen zaigu zen aldundiak derrigortu alduen enpresa bat gatikaren bide bat hormigonatzen gatikako udaletzean ezer esan gabe eta oraindik ez du ezer jaso, berresten gara berriro eskari horrekin. Gero, badakigu, danok ikusi dugu zelan ari diren bide berri bat zabaltzen, egokitzen, atxurirako bidea nortik kamiak ateratzeko. Eta badakigu, de primerísima mano, arazoak egon direla zenbait aberen jabeekin. Orduan, galdera daia hemen zerbait dakizuen horren inguruan, eta red elektrikak supotatutako enpresen arduradun eta langileen arduragabekeria, gezurrak, eutxikeria, eta horren arira ikusi dugu zelan red elektrikak berriro eskatu du udal-terreno bat erabiltzeko baimena bere jardueran jarraitzeko. Orduan guk hor eskatzen dugu, orain arte bezala, lizentzia hori edo baimen hori ez ematea. Ikusita ere, zer nolako jarrera eduki duten, bai Gatikarron edo herritarren aurrean, zer nolako respetua adierazi duten beton ditun arautin, eta orduan, argi eta garbi, horrein lizentzia bat eskatu, udal-terreno batean, hacer sus trabajitos, gure eskaria da ezeskoa.
Orduan alde batetik zergatik ezagun erantzun maiatzan 3an sartutako idatziari, eta zer dakizuen aberen inguruan egon diren arazoetaz. Eta bukatzeko karteldegia orduan galdetu zenean, esan dizun baiet euskaraz da, baina ez da euskaraz. Ez da euskaraz, eta eskatu zaie. Baina, egiten duten nahi dutena. Ordutegi bat zehaztu zaie, alkate dekretuz erabiltzeko mosteko herribidea herritar guztientzako, eta ez dute betetzen. Eta bendatu ez beste eskari batekin, orduan, bukarri daukagu. Erantzuna izan beharko zen, ez eskoa. Osea, euskarako kartelak ez dute. Herribidunez ez daude kartelak. Ari gerteko zin kartelez ari garen, Etzen zarenean justo lanean dauzen ezi horretara, plastikozko horiek, behin-behineko kartel horiek, nilak idala. Igandera arte, orainik, ergara dutzen zen. Beste kontu bat da, errepide ondoan, jarri den behin-behineko kartel horiek, horiek bai, elebiz daude. Baina, lan tokira etzen zarenean, enpresari berari dagozkion egitekoetan, hor nilak idala. Igandera arte, orainik, bideari dagokionak elebidunez daude, lehen ez dauden elebidunez, lehen erdena zauden. Nik uste dut horiek aldatu dituztena. Hori eskatu zitzaien horiek aldatzea. Horrek horrela, ez bideari dagokiona, asko dinozuna. Lehen ez dauden. Horrela bat hasi dute horrean, eta horrean ere kartela jabauz jarrita, eta bido dezaintek jarrita euska, perlaraz. Bido dezaintek, bale. Kartelak elebidunez. Bidoa dezain, bintzi, sefi edo paset. Puntua da, nila gai honekin, benetan esango iztuet, ematen du gustatzen zera, pero no me gustó una mierda. Eskertu da nago, nekin. Bere garian argudiatzen zen, larrateazpiko bideo dira bibazutela, aldundiak ezierako usten, kamioiak, laborantza bideratzen, erraia egaro bat zalako, eta ez da gizen bat eskola eta ikastetxe segolako, eta ari dira ara ekin gabe kamioiak ateratzen aguntza. Orduan, zara du, zenolako jarraipena egiten ari garen udaletzetik, gero, lizentzia bat eskatzen duten bakoitzean, baiezkoa emateko, non beraiek hasi-hasieratik eta urteak dira ja, ez dute behin ere ez da beraien legeak bete. Are gitxiago batikan finkatuta ditugunak. Behin ere ez, Orduan, bada momentu agian argi hitz egiteko eta esateko proiektu, utziko diego egiten nahi dutena. Porque agian uste dugu eze, baina nahi dutena egiten ari dira. Batikan, eta herritaren gainetik kasu bat ezagutu azkenetan, lotzagarria dana. Aberekin egondako istilu baten aurrean, langile bat atera zan kotxe batekin toda hostia eta ez zituen eraman de txiripa. Eta hori da agerian geratu behar den jarrera. Eta orduan, lizentzia bat eskatzen dutenean, argudioak soberan daude, ez eskoa emateko. Zerrenda oso bat egin daiteke, egin duten arau hausteak aipatzen. Etengabe, eta barrio esaten du, zenolako jarraipena egiten den. Porque bereik eskatzen dute, egiten dute eskari bat, bide bat moldatu eta. Neurtu da, ze zabalera aplikatu duten, ia egokitzen da beraik indako eskarian aipatutako neurrietara? Ni parios. Botauten geruza gainean bat dator beraiek zehaztutako kantitatearekin? Ni parios. Baina hori ez da egin, eta hemen egon gara zaratzen egun bai eta beste bat ere bai, hilabetez hilabete. Eta berriro tortzen dira lizentzia bat eska, eta berriro ematen zain, orduan ez du ulertzen. Pleno monografiko bat imako. Hori agatu nahi, zuk entzun dago zu gurtaka, hori da plenoaren bete beharreko bat. eskaera eta galdera. Eta harta jasotzea baita, aspektuta nago, baina etorriko nahi berriro matraka ematen. Etin da betorrez matraka ematen. Harta jasotzea niri dagokiz. Suposatzen da, baina eske maiatzeko plenoan komentatu genuen, Bizkaiko Foru Aldundiak Labarruedas bat behartu diezu egin dozun maiatzaren 3ko galderaren inguruan. Labarruedas bat Labarruedas bat egin behar dut eta gero dago errepide foralarekiko
Bizkaiko Foru Aldundiak daukan servidumbriak eta eskubideak. Bai. Eta, pues acá me parece que alcanza Baina, la zona de esan policía. La zona de policía, quieras o no, sí, sí, egia da. Idatziz. Ez. Iker idatziz. Mikelek erantzeko dizu, mesaz Mikel erantzeko dizu. Hemen, suertez edo desgalaziz, asuntoa da, nipere errez igual esango dauke ezetza emotea, naskatuta geudelako ja zeuen euren jarreragaz, baina, claro, hemen asuntoa da, lizentziak nik egon behar dit. Ez dago inarro elegia, eta talde zinor giratzen, ez dela egiten dugu lau trapitzen da bat eta zeu emoten duzue. Hori da ematen duzuen erantzuna? Norra usartzen dan, esaten, ezen... Argi nintzen dezagun. Konstituzio hori da Bueno, orduan bat, nik uste dara, behintzat jaso dugu erantzun argi bat. Orain arte jaso ez duguna, jarraipena egiten zara, hau eta bestea. Zu badakizu hori buruz dana, eta... Dana ez. Baiek udalak ez badaki baieteko zela bere jabegoan, ezin zaindu baiek. Horrek gauzek, nik ez dakit horre baiek zelako adjudikazio gideon ayuntamentu, baina antza, han egon dire, eta honek asto potroak aurretik egon dana. Zierreak eta dana, baina horrek gauzek obran egunero da. Zubardura lizentziak ematea, eta zu lizentziak eman bako dituzu, zerbaitetan oinarrituta. Ez, burura etortzen zaizulako eta lizentzia bat ematen duzulako. Gu ez gabiz eskatzen legez kontra ez eskatzen dago zelako, eta arazoak izaten ditut, kontra alde dagolako, beste bat kontra dagolako, hemen kasuan ez dago bat bere kontra. Bueno, baina guk ez egin dugu, hainbatetan ekarri dugu hemen, gure kezkak, gure zalantzak eta gure salaketak, eta ez da... Ez diret ezberdinak guk egunero deko zen zalantzak eta kristoak, antzekoa dire. Dana ondo indute. dana txarto. Egunero gaude esaten hobetzeko. Badaude argudiak eskatu den azken lizentzia horrei edo azken baimen horrei ez eskomateko? Nik ez dut ikusten ezer, nik informe baten gutxien ez oinarritu. Azken baimena zein dinozu, partzelana? Bai. Udalaren partzelaz. Eta hor dago zen mehatzuak eta konsiente gara dano? Ez, parentxatu. Entxontxo, ez. Oinak ez dago mehatzurik. A ver. Ondaren legeak aukera baten du interes orokorreko eskakizunak eta proiektuak jokoan daudenean. Interes orokorreko proiektua da. Terreno municipalak arrendamientoan emoteko eskatzaileari. Hori la ley de patrimonio de administraciones públicas. Hori, aukera hori, legez aukera badago emateko. Aukera dago ez. Bereak eskatu dute bainun bat. Guk eman behar dugu erantzun bat. Holanda edo udalak emondotzea aukera udal lurretatik pasetako da nire galdera. Auzotar batzuk afektauek egon direz, hor kamioiek eta ateratzen ibili direz, hor badago larre baserria eta badauz bere bai infraestruktura, azpiegitura publikoak, eta nik ulertuta okiroten egin da, udalak berak emondotzola aukera hori, udal terrenoetatik pasatea, besteari molestia ditxau egoteko, gaur autotarrei dinote. Zeinik hori okirote, azuk esaten zauzena da beste gauza bat, totalmente diferente, orduan ez dakit. Igual solapatzen dira gauzari, gauze bat autopista elektrikoaren baimenak, eta besta gauza da udalak errepidean behartu izatea geuk emonez lurra ez kalterik egiteko asunto horretan ez da eskatu dauriela lizentzia hori berez da kumplidu erraztasuna emondotzola udal terrenoetatik bidea egiteko kamino generalera harina urteteko, ez? Eta hor dauz gauza diferente ikuspegi oso diferenteak bidez. Bata erraztea eta bestea lizentzia eskatutea, ez? Ikusten dut diferentzia handia dago. Eta gero, udalera biaren ordenantza bideratuta dago
eginkizun batzuetara. Orokorrean maderistak izaten diren. Maderistak, horan agatzen dago udal ordenantzak. Egia da beste supostu batzuetan luon mogimenduak eta hori horrik ez aplikatu ez zaiena, por cierto, aplikatu ez zaiena. Baina dino, maderisten kasuan... Eta naiz eta salatzen egon garen aplikatu ez zaiena. Zenbat tonelada egur atera dute, ba esango jaztu, bai, orain dute ezakizten badiru, kontzeptu horretan, eta nik dute, eta horretik zenbat tonelada egur atera zute. Eta salatu genuen juzgadoan eta leku guztietan. Izuna ipini zaie eta... Zenbat aldizioan bere zazien herritarra kanagora kamioiak elitzen. Juzgadoko salaketa se archiva porque no hay causa pugnante y suficiente para ir contra esta empresa. Tal cual. Eta zuk egin dozun galdera eskalaren inguruan nire diotzut legeak aurrikusten duela. Eta nik uste dut azkenengo agirietan aurkeztu dituenak, nik uste dut otsaileko eskakizun horretan, otsaileko eskakizun famoso horretan, hemen komisioan komentatu zana, eta permisoa esena emon, lizentziarik esan egon baino silencio positiboa zeukan, Aste bete barru, declaración barkatu, declaración de utilidad pública onartu zuen Consejo de Ministrosek. Eskara horretan otsaileko 6ean, ja aipatzen dute ya 3.1 eta 3.2, los caminos para que no se peguen, se va a solicitar el arrendamiento de las parcelas municipales adyacentes, porque los caminos vienen de arriba y vienen de abajo, y si no les dejamos la parcela, para que pasen por ahí, se van a pegar, se van a pagar ellos. Eskara hori otsailaren 6ean. Ez da gaur egungo eskara bat, otsailaren 6ko eskara. Zu jarri zu egunean, atzo bertan zerbait eskatu dutela, ez? Atzo, zer? Hori autopista. Baina atzo zerbait... Baina hori beste gauza da. Bueno, beste gauza da, baina eskatzen dute. Baina zu dinozu 3.1 partela, ningura nahi zara. Ez, nik ez dut partelarik aipatu. Atzokoan dauz erdibide batzuk erabiltzeko, azken finean da, kalikatak egingo dute, declaración de utilidad pública dauka linea subterránea badakizu. Trazado bat dauka de declaración de utilidad pública, izuzko. Ondoan, azterketa batzuk, azterketa geotekniko horiek. Horiek diez, eskatu direzan, horiek agileak ipini direzan web horrian, horiek diez. Baina hori da estudio geotekniko, beste gauza da. ¿Cómo este gauza da? Un poquito berniara. Hau da, atzoko, azkenengo eskaera atzoko esan zen. Eta guk esaten dugu, otsaileko terreno horiek izusteko, badaude argudioak terreno horiek izusteko. Hori da guk esaten dugu. Hemen hainbatetan aipatu diren arrazoienatik. Eta gano dakigu hemen arrazoia badaudela. Orduan gaitxi urretu zuz, ni pentsatzen... Horai, esaten badu, behatu bat daude. Ni pentsatzen eban 3.1 partzela ninguna nahi zirela. Hemen dauz terreno privatuak eta erribide publikoak. Betxi bidea, erabilera publikoa dauka. Edo erabilera izate. Eta Estrella... Nona da bide hori? Bestea gaur aipatu duguna, Mikel? Estrella hori... bi erribide diez. Zuke ondo irakurri dozuz eskara horiek, 3 aste egongo direz. Baina ez 3 aste leku berberean, bezik eta... Eskatu dute... Poligonoan baita ere. Zer dinozu, poligonoan jaztoketak ez egitea. Baimena eskatzen badute, eta baimena badute, nik esango nik ez ez. Poligonoan ere jaztoketak inbaduten. Eskatu badute baimena? Bai, nik esango nik ez ez. Zergatik, hainbat arrazoengatik. Legalki ezin bada, argudiatu dezatela. Ni azken lehenengo baiezko aman orain arte bezala, hori gertatzen dana. Nos toman por el pito de un sereno, bai araua, bai herritarrak, eta abar luze bat. Oraindik ez dakiz zergatik gomigoratu zati hori. Oraindik ez dakigu. Orain dela hilabete bat eta erdi. Sartu dugu idatzizko eskari bat, eta ez dugu erantzun jaso. Mire, limpia ruedas, pues bueno, hori bada erantzuna, limpia ruedas, pues idatziz jarri mesedez limpia ruedas. Bueno, ez, hori, actividad diputazioaren informe bat. Joder, pues erantzun. Eta bestea, erdibideak publikoak dira. Bai, goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00 ez? Eta poligonoa... Udaletxean erabakita. Poligonoa... Udaletxean erabakita.
Poligona esango doztazu ez bada publiko edo. Zakite, poligonan ere, Ugarteko poligonan azterketak egin nahi uste dute. Unirako du. Paretzeko galdetzeko ja mehatxo jasotzen dituzuen. Enpresaren Ez que ba. Ez dira bidali mehatzuen zera. Espero entesatzea. Ageria. Hori, los 160.000 por semana. Por día de penal. De retraso. Hori ya está, hori ya. Hori aldiz, Hori ya está, hori ya... Hori ya está pasado. Desblokeatuta dago. Hori desblokeatuta dago. Eh? Hori desblokeatuta dago, baina eskari berri bat egiten dute bakoitzean mehatxuak jartzen dituzte mahai gainean edo nahikoa detatzen. Mehatxu bat, azken baten Sutiles. idazkari dañona da. Horreteko Idazkariaren premiazko lizentzio bat gure ganetik da, baina, claro, intentaren du informazioa jaso. Barkatu baina, lan asko dago hemen udaletxo honetan. Uztaren hori talar kurako ez badago hartapren, bauden murako gutago. Una hora y media de pleno ya. Eta hiru gerra dire barilo eko ditugu, hiru orduko plenoak. Vale. Zu hemen zauz, gu hemen gauz. Nik laburtuko... Zuk zure lanak egiteratik kobratzen duzu, guk ez dugu kobratzen, hemen gauz por amor al arte, deitu Iker. Orduan, holan eman behar bada debatea, gu hemen gauz por amor al arte. Zu zauz hemen kobratzen. Eta hiru orduko pleno egin behar baduzu, hiru orduko pleno egin beharko. Eta zu behar baduzu bat onartzen, behar duzu bat onartuko, baina nik jarraituko eta aurrera jakin. Eta nik onartzen ez badut, zu Ez doa behar egiteko. gaizki... Hori jaso aktan. Hiru orduko pleno egiten badugu, idazkariak nahita, planak akta txartu jasoko du. Mesedez, Akta txartu jasoko du ez? Ez, edo ez da erantzule egingo gaizki jasotako dakta baten gainean. Ez da, no, las cosas tienen que ser sucintas, las opiniones sucintas, estamos en luego de preguntas. Pero si tú eres el primero que te enrolla, así que... Si tú puedes hacer eso mucho más seguido, y eso primero que te enrolla, pues... Yo estoy respondiendo a la pregunta de Jesús. Sí, como hace 100.000 años. Estuviste en esta colaboración hace 115 años, pues eso, claro. No sé, y Susco pregunta y yo respondo. No tiene derecho a la respuesta, ¿no? Vale, pero por escrito también tiene derecho. Se está preguntando. Que todavía no ha recibido por escrito la respuesta. Se está preguntando. Por escrito también queremos la respuesta. Lo que te quitan erantzunaren momentu zuzenean, igual kontestata zegoela, baina. Idatzitakoa behar baduzue... Guri ahozko hori idatzi sartu gauen izan zen, ahozko eskariei ez hitzaigulako erantzuten. Idatzi sartu behar izan genuen, eta erantzuten zaigu ahoz ez, al mismo nivel. Idatzi sartzen badugu, mesedez, erantzunak idatziz. Zori da eskatzen zaiguna guri. Bueno, idatzitakoa egiten, ez gara munduko honenak, baina egiten ditu. Asko gauz egiteko. Bai eman zan, hausko erantzun bat. Eman zan. Ez ematea hori eratu. Ezanik, ezan. Ez, nik amaitu da iratzen. Pero no, ondino gauzen galdera. Bueno, nik aldetu alkateari guzti hau ikusita, kontraprestazioen aldetik zerbait egiteko usterik dagoen bertelektrikari edo itxarango dugun akutsu bat gehiago. Zer egingo zu, nik horretaz ez dakit ezer, Nik aldetu badegizu itxaroten bazaz, nik aldetuten dut zeuri. ez dakit zer negoziatu duzuen aurretik, ez dakit ezer. Zu desde luego ez dozu egin ezer, eta idearik ez egin. Hori seguzan duzu. Ez doztezu erantzuten. Hombre, ni piatze egingo duten, ez dakit. Horrein arte esan duzu nik, dekotena. Eta horre erantzean? Horre erantzean ikusko dugu. Ezer barri badeko zu, esan? Nik ez dugu. Guk uste dugu zeu zer egin behar dara, zerako herri... Planteateko goz, hemen dano planteat dugu. EH Bildugu planteatzen den modun, beste bat. Bai, eta zu alkate zara, eta bakuda gobernu bat, eta... Nik ekarriko plena. Zakean nahi duzu? Ez ez. Gu, itxerote. Eta nik proposamen baten dut. Adios, beste udal batzuetan egiten dute eta nik uste ondo dagoela. Hartaz aparte nik grabazioa ere eskegiko dut web horrian,
eta zui bidaliko dizu grabazioa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Grabazioa ipiniko. Eskerrik asko. Eta web horriak Eskerrik asko. eguneratuta bideoak. Uste dut atzokoak jaba duzela eguneratuta atzodanik edo. Bale, eguneratu behar dituz, eguneratu Eskertzen dut, bidaltzen baduzu, perfecto. Eta ipiniko dugu eta web horriak. Baina nik hori egiten baduzu, bai eskaera bat egin nahi. Joera ez da izan behar ezer egitatzen, baina hemen adingabeko baten izena agertu da $1 batiz, hori egitatzen bat komendaria da. Izena agertu da, eskaera eta galdera. Zuk esan dezu izena inobalena. Bai, inobalena, bai, horretan ikasi da dut pilo bat, mesedez, impersonalean berma egin. Bai, manera asko deko, gizarte segurantzan txostenetan ez badugu ze izenak emoten, aizeko txostenetan, hemen gizarte... Ez eman, aitortzen dut, ja, ez egin zu, bere no metas la pata, no metas la pata nunca, a tomar por culo. No, pues tendré que hacer blanca, pero me voy a empezar la grabación y ya está. Y así tenéis todo, todas las intervenciones con todos los... A mí me pagáis la peluquería y lo que queráis. Ya está. A ver, Gehiagorik, Bueno, Lego mata eta